seinale fisikoak direnak, begi gorriak, baita ere kalamuaren usaina berezia da, denbora pasatzen dutela logelan baztertuta, edo kontrako igual denbora pila bat pasatzen dute kalean, edo kalera asko irtetzen dira erretzeko, ezta? Gero, emozioan aldetik, umore aldarteak nabaritzen dira, kontzentrazio eta arreta mantentzeko zailtasunak dituztela, seinale pila bat daudela, eta ez dugula seinaleak modu isolatu moduan hartu behar, baizik eta faktore multzo bat moduan. Nik ez nuke nerabeari behartuko, terapia bat hasten edo kontsumoa uzten, baina nik uste dut garrantzitsua dela transmititzea kontsumoak zelako eragina daukan nerabearen bizitzako arlo desberdinetan. Hausnartzeko espazioak sustatu, entzuteko espazioak baita ere, ez epaitu, baizik eta modu ireki batean entzute. Galduta ikusten badira, ez badakite oso ondo nola kudeatu zenbait egoera, motibatu aldirela laguntza eskatzera. Askotan, drogoen kontsumoaren inguruan hitz egiten dugunean, beldurtzen dira, askotan tabu moduan hartzen da gaia. Nik uste dut hau ez duela prebentzioa eta esku hartzea errazten. Oso garrantzitsua dela gaiaz hitz egitea. Momentu horretan ez dela momentu egokiena, ez da elkarrizketa bat izateko, uste dut oso garrantzitsua dela gatazka saihestea, elkarrizketa hori beste momentu batean izatea, etxe bizitzan ez da mugak ezartzea oso garrantzitsua da. Alde batetik, igual etxean ezin da kontsumitu, eta hori ere transmititzea zaintza arauak dira. Igual, sustantzia etxean ez izatea beste arau bat izan daiteke. Azken finean, nerabe batzentzat funtsezkoa dana da presentzia. Hor egotea, laguntza behar izatekotan eskuragarri egotea, behaiek baita ere galdetzea, nola sentitzen diren egoera horrekin, hauen emozioak aztertzea, seme alaba ez epaitu, entzuteko giroa sortu.